Kaixo, gu Naroa eta Jaregia eta gaurkon babarrunak ingiteu. Urrengo osagai eta materialak 8 pertsonentzako babarrunak egiteko beharko dira. Lehendabizi kazuela ura jarriko jo. Eta 8 pertsonentzat denez kilo babarrun botako jo. Babarrunak 24 orduz uretan utziko ditugu. Urrengo egunean, koladorearen laguntzaz babarrunari ura kenduko diegu. Eta ur berria jarriko dugu kazuelan. Sua piztuko dugu eta irakiten utziko dugu. Bitartean, olio pixka bat eta gatza ere botako diogu. Behin babarrunak irakiten hasten direla, babarrunak beldurtuko ditugu ur baso bat bota ez. Eta sua ere pixka bat jaitsiko dugu. Saltsa loditzeko kazuela astinduko dugu. Hirugiarra mozten hasiko gara. Odolki zati bat aparte utziko dugu. Orain beste kazuela batean ura jarriko dugu eta hau ere irakiten utziko dugu. Txorizoa, odolkia eta hirugiarra egosteko. Odolkiari azala kenduko diogu. Eta orain odolkia pixka bat zapaldu eta zartagian pasako dugu. Haragia egoziaga daunen tabla batea aterako dugu. Eta txorizoa eta odolkia moztuko dugu. Babarrun batzuk hartuko ditugu batidorarekin txikituz. Krema moduko bat sortu arte. Babarrunak plater batera botako ditugu eta itxura pixkat emanez krema botako diogu. Zartagian egindako odolkia kremaren gainean jarriko dugu eta gainean gindila bat. Bukatzeko txorizoa, odolkia eta hirugiarra jarriko dugu itxura pixkat emanez. Mila esker!